con la mayor de las ilusiones. Y nosotros le recibimos, como no puede ser de otra manera, con una gran ovación respondiente a Toni Iraola. Álvaro. Esperamos al final a las palabras del mister, esperamos al final a las palabras del mister, y ahora vamos a seguir con el Arratsalde on jaun-andreok, gaurkoan Mirandatik, Andubatik, Mirandesen eta Atletiken arteko partidaz gozatuko dugu. Hor txiruditan Mirandeseko jokalariak aurkezpen partida dute gaurkoan. Ea nola irteten den. Hor dituzue Mirandeseko jokalariak berdegunean aldaketa ugari jasan ditu Mirandako taldeak. 15 fitxaketa egin dituzte, 13 baja. Bigarren mailara bueltatuko dira aurten, eta aulkian guztiok ezagutuko duzuen Andoni Iraola daukate. Hauze izango da partida honetan usurbilkoak aterako duen 11koa. Atean Limones, lauko lerroan Kijera, Simon, Odei eta Carlos Julio. Zelai erdian Merkelantz, Guridi, Andres eta Álvaro Rey. Eta aurrelari lanetan Mario Barco eta Mateus. Behar bada ezagunak zaizkizuen jokalariak izango ditu Mirandesek, Realetik utzitako Merkelantz eta Guridi daude aurten. Mario Barco aurrelaria ere Atletiken Arrobian hasitakoa da, eta duela egun pare bat jakin izan genuen Inigo Vicente deriotarra Mirandesen arituko dela aurten. Atletiken alde, hau izango da Gaizka Garitanok aterako duen 11koa. Iago Herrerin atean, lauko lerroan Balenciaga, Núñez, Vivian eta Óscar de Marcos. Zelai erdian San Jose, Beñat eta Oian Sanzet. Ezkerregalean Kenan Kodro, eskuinean Gaizka Larrazabal eta aurrelari lanetan Aritz Aduriz. Gogoratu Atletik atzo jokatu zuela Erromaren aurkako partida. Bertan jokatutako jokalari askok gaur jai izango dute, ezoikoenek izango dute aukera. Hau izango da Atletikek jokatuko duen denboraldi aurreko azkeneko partida. 8. aurreko 7etan 2 garaipen eskuratu dituzte zurigorriek, 4 berdinketa eta porrot bakarra aurreko asteran El Sardinero futbol zelaian jasotakoa. Atletiken deialdeari dagokionez, azken orduan Ibai Gomez deialdetik joan eginda, eskuin bikian kolpea izan du Santutzukoak, eta ezin izango du Mirandan jokatu. Hortxe dituzue Mirandeseko jokalariak aurkezpenean, iruditan 23 zenbakiarekin Jon Guridi, kalitate handiko jokalaria, Errealak utzitakoa, ea nolako partida egiten duen gaur. Hortze iruditan 26 zenbakia Enrik Frankeza. Frankezaren aurretik Markei Martin Merkelantz izan dugu, Errealak utzitako
jokalaria, ezkerregalean jokatu ohi duena. Iaz, sorte txarra izan zuen oso, eskuin belauna apurtu zuen, denboraldi guztia galdu zuen gazteak, ea aurten sorte gehiago duen, bere futbola berreskuratzen duen, eta denboraldi hona egiten duen Mirandezekin. Hor txiruetan ere, Mario Barko, Barakaldon aritutakoa, Lugon eta Kaizen ere ibili zen gaztea, aurrelaria, oso borrokalaria, eta zuetako askok behar bada gogoratuko duzuena. Atletiken aldetik, gaur 11koan dauden jokalari aldetatik inork ez zuen atzoko partida jokatu, minutuak ez zituzten izan, Gaizka Garitanok beste batzuen aldeko apostua egin zuen, eta gaurkoan bai, jokatu ahal izango dute partida. Aritza Durizek minutu gutxi jokatu izan ditu denboraldi aurre honetan, ea aurrelariak gola lortzen duen, oraingoan konfiantzaz egon behar du, aurrelariek beti behar dute konfiantza, eta gola baino medizina oberik ez dago. Hala ere, Garitanok ere gazteenei aukera eman die gaurkoan, Oian Sanzet eta Gaizka Larrazabal daude aurrean, Oian Sanzet aurre denboraldi bikaina egiten ari da, oso gogotsu ikusten dugu gazten aparra, langa bat jo zuen, zutoineran bota zuen beste jaurtiketa bat, ea sorte gehiago daukan gazteak, belauna puskatu zuen aurreko denboraldian Beritzorekin ari zenean, konfiantza behar du, konfiantza du, aurreko batean West Hamen aurkako penalti txandan Panenkariara bota zuen bere penaltia, konfiantzarik ez zaio falta gazteari, minutuak behar ditu eta izaten ari da. Gaizka Garitanok bere aldeko apostua egin du momentura arte, ea denboraldian non jokatzen duen Oian Sanzetek. Gaizka Larrazabal ere 11koan izango dugu, Aitor Larrazabalen semea, eskuinegalean aritzen den jokalaria, oso langilea, golak ere egin ditu denboraldi aurre honetan, eskuin boleaz egin zuen bat Padebornen aurka, eskuinegalean sakontasuna ematen dio Garitanoren taldeari, oso gustoko du Derioko entrenatzaileak gaztea, ea gaur zelako partia egiten duen. Eta atzekaldian Daniel Bibian gaztea dugu gaurkoan. Oso partida onak egin ditu denboraldi aurrean, golak ere egin izan ditu, buruz egin zuen bat, Ibai Gomezen erdiraketa bat aprobetxatuz, oso seguru ari da denboraldi aurretan, seguruena da Bilbao Atletiken arituko dela urrengo denboraldian, hala ere esperientzia paregabea da gasteiztarraren da. Denboraldi aurre hau. Jadani bukatu da Mirandesen aurkezpena, hortxe dituzue jokalariak argazki ofiziala ateratzeko prest, Atletikeko jokalariak berdegunera irteten, gaur ere gure jokalariak berdez arituko dira, Mirandes gorriz, ea zelako partia ikusten dugun. Epaile launetan, galek apestegia izango dugu. Hortxe dituzue gure jokalariak, Mirandes argazkia ateratzeko zain, eurek ere argazkia aterako dute, Oskar de Marcos kapitain lanetan, ezkerregalean arituko da Laguardiakoa, oso egal indartsua osatzen du Gaizka Larrazabalekin, ea gaurkoan zeral moldatzen diren biak alabiak. Epaia jadanik zelai erdian, protagonistak euren tokiak hartzen, ea Oskar de Marcos hurbiltzen den Gorka Kijeraren gana, zelaien banaketa egin barko dute, eta partida hasteko prest. Pixkat berandu xeago hasiko da gaurko partida, jadanik 8 minutu igaro dira, hala ere aurkezpen partida da, eta normala da partida pixkat berandu xeago hastea. Atzoko Atletikek oso partida serioa jokatu zuen, oso ongi aritu ziren batez ere defentsa lanetan zurigorriak, Juri Bertxitzek txartelgorria ikusi zuen, 10 jokalirekin aritu ziren ia bigarren zati guztian Garitanorenak, eta oso ongi aguantatu zuten erromatarren setioa. Azken orduan erromatarrek
penalti injustu baten bitartez berdinketa lortu zuten. Gaur Zaniolo gazteak onartu egin du eskuaz jo zuela baloi hori, ez zuela penaltirik merezi Erromak, hala ere epaiak atzo ez zuen deudarik egin, argi ikusi zuen, eta penaltia adierazi zuen erromatarren alde. Pellegrinik ez zuen utzik egin, Unai Simon oso bizkora egitu zen, penaltia iaia gelditu egin zuen, baina Gasteiztarra esen iritsi eta partida biko berdinketarekin bukatu zen. Jadarik protagonistak berdegunean kokatuak, Beñat Etxeberria zelai erdian baloiarekin partida hasteko zain gara, ea epaileak txistua jotzen duen. Hasiko da partida, jaun Andreok. Mikel Valentziaga baloiarekin ezkerregalean, Zumarragak agestu argi ikusten, eta Daniel Bibianekin jokatu du atzean. Unai Nuñez baloiarekin, eskuin egalean zuen Euskar de Marcos, ez du argi ikusi baloi hori. Hortxe, Nuñez berriz ere baloiarekin, Daniel Bibianek du oraingo honetan. Mikel Valentziaga, ezkerregalean, Kenan Kodrorekin jokatu nahi zuen, alboko sakia izango da Atletiken alde. Beñat baloiarekin, bakarrik igorrekoa atzera jokatu du Unai Nuñezekin. Honek, Iago Herrerinekin, Mario Barko presioan, luze Iagok, Guridik berresuratu du baloi hori, Martin Merkelantzek du, Sanzet baloiarekin orain, zelai erdian, Naparra lasai, eskuine galera jokatu nahi zuen azkenean, De Marcosekin jokatu du, eta Laguardiakoak berriz atzeratu du baloia. Tanteoko lehen minututxoak, jaun Andreok, Atletik baloi jabetzarekin, Mirandes presioan, alare presioa ez da oso altua, eta lasaitasun osoz mugitu dezake Garitan horren taldeak baloia. Zelai erdian, Gaizka Larzabal baloiarekin, De Marcosekin jokatu du, honek berriz ere Larzabalekin, bat bikoa Sanzetekin, baloia berreskuratu dute, orain Mirandesek, Limonesek du baloia. Limonesek, luze, Carlos Juanekin jokatu du, honek, aurrera berriz ere Juan Carlos, atzera Odeirekin, eta honek Simonekin jokatuko du. Simonek ez du argi ikusi berriz ere baloia Odeirentzat. Baloia eskuine galera, Carlos Juliorekin, ongi baloia berreskuratzen Atletik, Kenan Kodro, ezkerregaletik aria barruan, sartu da, jaurtiketa eta Limones bikain. Kenan Kodroren jaurtiketa, Limonesek kornerrera desbiratu du. Bigarren minutua, Jan Andreok partidako bigarren minutua Atletikei dagoneko izan du aurkera garbi bat, Kodro eskerretik aritu da, eta bere ezkerka da Limones atezainak kornerrera bidali du. Beñat Etxebarria izango da kornerra ateratzeko arduraduna, igorrekoak biezkoak gora jaso ditu, geldikako jokaldia, estrategia, baloia luze, San Joseren buruka da, alare jokaldi hori baliagabetua zegoen jaun Andreok. Falta adierazi du epaile jaunak, Limonesek jarriko du martxan baloi hori. Hortxe iruditan, Limones atezaina. Laguntza nahi du atezainak, ez du argi ikusi, luze jokatuko du. Mario Barkok buruz jo du baloi hori, ez zeukan taldekiderik ondoan, arriskurik gabe, Iago Herrerinentzat. Daniel Bibian baloiarekin orain, Mikel San Josek jasoko du. Sanzetekin jokatu du, honek berrizeri De Marcosekin, Laguardiakoak luzer Larrazabalentzat, Simonek dauka abantaia hor, baloia Limonesentzat, eta atezainak luze berriz ere, eskuine galera orengoan. San Josek buruz, Daniel Bibian borrokan, baloia kendu dio Mario Barkok, ongi orain, oso ongi orain, Unai Nuñez defentsa lanetan, Mario Barkori aurreratu zaio, eta baloia kendu egin dio aurrelariari. Sanzet baloiarekin, ongi baloia babestuz, alboko sakea izango da Atletiken alde. Oscar de Marcos baloiarekin, ongi arrisko hartuz, Mikel San Jose baloi hori eskerre galera, Mikel Valentziagarentzat. Barruti jokatu du Valentziagat, Beñatekin, igorrekoak atzera, Unai Nuñez orain baloiarekin. Mikel San Jose,
baloia eskerrera zabaldu du, Sanzetekin jokatu du, honek eskerrexerago Kenan Kodrorekin, baloia Mikel Valentziagarentzat, eta honek Daniel Bibianekin jokatu du atzean. Atletikek ematen du ez daukala inolako presarik, Mirandesen presioa altua da, baina intentsitate basukoa, komodo ari dira gaur berdez dauden gizonak, orain kontra ez da hona izan, jaurtik eta Mateusek eskerrez oso bigun eta arazorik gabe Jago Herrerin. Oso baloi arriskutsua errekuperatu du Mateusek Atletiken zelaian, ez du birritan pentsatu aurrelariak, Watfordrek utzitako aurrelariak, eta baloi hori arrisku gabe heldu da Jago Herrerinen eskuetara. Orain Mario Barkok Nuñezi baloiak heldu nahi zion, alere Paia jaunak falta adirazi du. Beñat baloiarekin, Mikel San Joserekin jokatu du. Orain, Oian Sanzetekin Guridiren presioa du, iskin egin dio Guridiri. Eskuine galera jokatu du Oscar de Marcosekin, Laguardiakoak ez dauka gainera aurretik. Atzera jokatu du Sanzetekin, honek Igorrekoarekin. Beñatek Luze de Marcosekin, Laguardiakoaren erdiraketa. Arriskurik gabea, Limonesek erraz. Luze jokatu du Atezainak. Baloi borrokan Bibian eta Mateus. Valentziaga Bibian zen, alare alboko sakea Atletiken aldekoa izango da. Álvaro Rey zen baloi borrokan ari zena. Jago Herrerin baloiarekin. Daniel Bibian bakarrik eskerre galorretan, Mateus du aurrean orain, alare aurrera jokatu du gazteak Kenan Kodrorekin. Honek Nuñezi pasadio baloia eta Nuñezek eskuine galera zabaldu du. Sanzet bakarrik, Luze jokatu nahi du Gaizka Larrazabalekin, gaztea borrokan Gorka Kijerarekin. Ez du berdirak eta lortu alare, kornerra izango da Atletiken alde. Baloi luzea, Oian Sanzetek, Gaizka Larrazabal, Kijerarekin borrokan. Defentsa veteranoak ez du birritan pentsatu eta kornerrera bota du baloi hori. Berriz ere, Beñat Etxebarria izango da kornerra ateratzeko arduraduna. Atletikeko bost jokalari baloi horren zain. Ea nola ateratzen duen Igorrekoak. Baloia ari ardira. Ez du errematea lortu Atletikek. Saiatu da Oscar de Marcos, bere errematea ez da hona izan, baloia berriz ere Atletikentzat. Mikel Valentziagarentzat. Atzetik hasiko du Atletikei jokaldia. Jago Herrerinek Luze jokatu du eskerre galorretara. Ez dago Atletikeko jokalaririk bertan. Ateko sakea izango da Mirandezen alde. Limonesek askar jarri dugu baloia Odeirekin. Honek zela erdian Andresek jokatu du, berriz ere Odei baloiarekin. Limones eskerrera jokatu du Simonekin. Pase hasta hona izan, Gaizka Larrazabal baloia berreskuratzen. Erdirak eta berriz ere Kijera bikain defentsa lanetan. Alboko sakea Atletiken alde. Oscar de Marcos izango da alboko sakea ateratzeko arduraduna. Hortxe entzuten duzue Gaizka Garitano. Baloia berriz ere alboko sakean Atletiken alde, iruditan Andoni Iraola. Atletikeko jokalari oia, bigarren esperientzia du Zurbilgarrak. Bankilloetan, iazko denboraldean Txipren aritu zen, kontuz orain Mateus aria barruan eskerregalan erdirak eta bikain Daniel Bibian. Erdirak eta ez da hona izan, Jago Herrerinek errezartu baloi hori kontrara zoan Atletik. Kenak aritza Aduriz eskerregalean baloia galdu egin du Adurizek, baloia betza Mirandesen aldekoa, eskuinetzidik ari da Mirandako taldea. Baloia Álvaro Rey du, Bibian du aurrean, atzeratu egin du baloi hori. Andres baloiarekin, jokoaren norabidea aldatu egin du. De Marcosen kontrol saiakera ez da honak, Kijerak du baloia berriz ere, Merkelantz kontuz jokalari honekin esker bikaina baitauka. Kijerak erdiratu zuen ez du argi ikusi, atzera jokatu du Guridinekin. Mirandes orain presa gabe, Andresek baloia atxeratu, Odeirekin jokatuko du. Honek baloia eskuina zerago, Carlos Juliorekin berriz ere Andres.
berriz ere eskuinagaleko jokalaria. Barrura jokatu du, norabide aldatu pasea, ez da ona, De Marcosek du abantaila guztia, ateko sakea izango da, Atletiken alde. Jagok eskerrera jokatu du, Bibianekin, Mateus presioan, baloia berriz ere, Jago Herrirentzat. Atletik presagabe, atzen ez duete jokatu nahi, baloia luze, Sanzeten kontrola, ona eskuinagalera zabaldu du gazteak, Aiskal Arrazabalek atzera De Marcosekin, berriz ere Sanzet, baloia guri diren aurrean babestuz, atzera jokatuko du Naparrak, Nuezek eskerregalera aldatu du baloi hori, Valentziarekin jokatu du, honek Kenan Kodrorekin, Kodrok Beñatekin, ea igorrekoak zer egiten duen. Mikel San Jose, Oskar De Marcos, Gaizka Larzabal, tikitaka bizian ibili nahi zuen Gaizka Larzabalek bere pasea, Merkelantzek moztu egin du. Limonesek luze, baloi hori Atletikek berreskuratu du Mikel San Jose baloia betzarekin, baloia aritza Aduriz entzatzen. Hortxe Aduriz berriz ere, eskerrera jokatu du Adurizek, Valentziarekin honek berriz ere Zelaier dira, Beñat Etxeberria, ongi kokatua Mirandes, Atletikek ez du zerrikiturik aurkitzen momentuz, ongi kendu diote baloia Mikel San Joseri, Mateus atzetik etorri zaio, eta baloia kendu dio jokalari Naparrari. Halare pasea ez da ona izan, eta alboko sakea izango da Atletiken alde. Valentzia Bibianekin jokatu du, honek San Joserekin, Naparrak Nuezekin, eta honek baloia Jago Herrerini eman dio. Mario Barko presioan, Herrerinek luze buruz Martin Merkelantz, Mateusek jaitsi du baloi hori, lanean Daniel Bibianen aurrean, Aritza Aduricek bartu du baloi hori, eskerregalean Kenan Kodrori, norabide aldatu nahi du Kenan Kodrok, Oskar De Marcos, ongi orain Mario Barkori aurre hartu dio, pase saiakera ona zen, Simon abilibila, baloia Mirandesentzat, Martin Merkelantzen kontra zu saiakera, Mateusek eskuinagalera zabaldu du, Álvaro Rey da eskuinagal horretan, Mikel Valentziaga du aurrean, ea iskin egiten dion, orain ere Beñaten laguntza dauka Mikel Valentziagak, Álvaro Reyk ez du argi ikusten, atzera jokatu du, Carlos Julio du baloia, Álvaro Rey berriz ere, eskuinagaleko jokalaria du baloia, atzera jokatu du Odeirekin, Simon Sanzeten presioa doka, luze jokatu du zentralak, baloi hori, arazorik gabe, Jago Herrerinentzat. Hortxe alboko marran ikusten zuen Gaizka Garitano aginduak emanez, intentsitate eskatzen die bere taldekiei, bere taldeko jokalariei deriokoak, intentsitatea ezin da falta talde zurigorrian. San Jose baloiarekin, eskuinagalera zabaldu du baloia Gaizka Larrazabalek, alare banderatxoa gora Marrazainak, jokoz kanpoko posizioan zegoen Gaizka Larrazabal. Limonesek jarriko du baloi hori jokoan berriz ere. Ez dauka presarik Limonesek, bero izugarria egiten du Mirandan gaurkoan, berdegunea alare, egoera paregabean. Martin Merkelantzek buruz Mario Barkorekin jokatu nahi zuen, Unai Nuñezek aurre hartu dio, alare baloia Mirandesentzat, hortxe jaitsi dute baloia Mirandesekoek, eskuinegalean daukate baloia luze orain eskerregalera Martin Merkelantzat, kontrola ez da honezan, alboko sakea Atletiken alde. Oskar De Marcosek jarriko du baloia jokoan, luze jokatu Beñatekin, presioan Mirandes, buruz Aduriz, Gaizka Larzabal Kijerarekin lanean, oratu egin du Kijerak, alare paiak ez du faltarik adierazi, gazteak Kijeratzen utzi du baloia luzegia izan da Limonesek, kanpora bidali du baloi hori, alboko sakea berriz ere, Atletiken alde. Lehia ez du adaramate momentura arte, Gorka Kijerak eta Gaizka Larrazabalek, polita ari da izaten oso.
Oskar De Marcosek Sanzetekin jokatu du honek berriz ere, De Marcosekin, kanpoko aldekin, Larrazabalekin jokatu nahi zen, hor zentzuten zenuten Gaizka Garitano presio eske, baloia urrunduz, Mirandez, buruz Mikel San Jose, Atletiken Mirandesen aldeko zakea izango da berriz ere. Kijera jarriko du baloia jokoan, hor txentzuten duzue Gaizka Garitano, Guridi baloiarekin, Kijerarekin jokatu du honek atzera Odeirekin. Carlos Julio eskuine galorretan, bakarrik, Kenan Kodrok egingo dio orain presioa, Álvaro Herrerekin jokatu du eskuine galorretan, Reik Valentziaga du aurrean, eta falta adirazi du orain epaile honak, Álvaro Reik, Mikel Valentziagari eginiko falta. Iago Herrerinek jarriko du baloi hori jokoan, dagoeneko 15 minutu igaro dira Jaun Andreok, Mirandatik, handu batik, Mirandesek utz, Atletikek utz. Baloia atzera Odeiek, Mateusekin jokatu nahi zuen, Mateusek baloia korritzen utzi du, ongi babestu du baloia, atzera Álvaro Reirekin, honen erdiraketa Atletikeko jokalari batean jotzekotan zegoen, ez du jo ateko sakea izango da Atletiken alde. Herrerinek Bibianekin jokatu du, honek berriz Herrerinekin, atezainak iskin egin dio, arriskuari hartuz Mario Barkori eta Nuñezekin jokatu du, Nuñezek luze, aurre hartu dio orain, Kijerak Larrazabali alare, baloia betza Atletikena da. Mikel San Jose baloiarekin, erditik jokatu du Gaizka Larrazabalekin, honek Sanzetekin, berriz ere Larrazabal eskerre galera zabaldu dio baloia Kenan Kodrori, Kodrok Larrazabalekin jokatu du, berriz ere Kenan Kodro aria barruan, ongi orain Odei, jokaldi hori oztopatuz. Atletiken presioa ona izan da, berriz ere baloia Zurigorrena aria hartzean, Oian Sanzet eskuinera zabaldu du baloi hori aria barruan da Oskar De Marcos erdiraketa, ez da ona izan, Simonek urrundu du baloia, Martin Merkelantz ezkerre galorretan, kontrasoan urten nahi dute Mirandesekoek, Bikain Beñat, defentsalan eta Mario Barko eta Unai Nuñez borrokan, Zestoakoak baloia atzera. Ongi orain, Beñat defentsalanetan, Bikain, Unai Nuñez eta baloia betza Atletikentzat berriz ere. Bibianek ezkerrera jokatu du Valentziagarekin, berriz ere Daniel Bibian, Atletik presa gabe, Beñatek Herrerinekin jokatu du, atezaila bakarrik ez du batzean jokatu nahi, luz ezkerre galera baloi hori. Kenan Kodro eta Álvaro Rey borrokan, baloia Mirandez entzelt izango da. Mirandezek dauka baloia, atzetik hasiko dute orain Mirandakoek, baloia betza Odeiek Guridirekin jokatu du honek eskerrez, ongi Andresekin baloia galdu egin dute Mirandakoek, Kenan Kodro jokatu nahi zuen Oian Sanzetekin, hala ere Simonen eskerrankak zapuztu egin du erazoko jokaldi hori. Kontuz orain Mirandesekin luze jokatu nahi zuten, hala ere ongi Bibian defentsalanetan Iago Herrerinekin jokatu du, Gasteiztarrak eta Herrinek luze. Andresek ez du asmatu baloi horrekin, baloia berreskuratu egin dute Atletikek, hala ere Aritzeluzek berriz ere galdu egin du baloia Mirandesentzat. Odei baloiarekin, berak azten ditu erasoko jokaldi guztiak, ez dauka inolako presiorik, baloia atzera Limones atezainarentzat, honek aurrera jokatu du, ongi zelai erdian, baloia zelako akatza, bakarrik, Aritza Duriz, ari hartzean, eta Donostiarrak ez du parkatu. Aritza Durizek aurreratu du, Atletik Jaun Andreok, 18. minutua da, Mirandesek utz, Atletikek bat. Akatz, larria egin du oso, Martin Merkelantzek, zelai erdi horretan, atzera pasea egin nahi zuen, ez du Aritza Duriz, ikusi, Donostiarrak, Mirandesen ari hartzean hartu du baloia, eta ez du barkatu. Adurizek
hortik ez du barkatzen, eta talde zurigorria aurreratu egin du. Mirandesek huts, Atletikek bat. Jokalariak hortxe daukazu errepikapena, Martir Merkelantzek atzera, Aritza Luis bakarrik, ari hartzean, bere ezkerre aldera jaurti di baloi hori, igarri egin dio asmoa, Limones atezainak, alare, ezinezkoa izan da, eta Durizek 18. minutuan, Atletik aurreratu du Jaun Andreok. Akatza oso larria izan da Martir Merkelantzena. Limones baloiarekin, presioan Atletik, baloia luze atezainak, buruz Unai Nuñezek, Sanzetek, Beñatek du baloia orain, ezkerre galera jokatuko du, igorrekoak atzera Mikel Valentziagaz berriz ere Sanzetekin, San Jose baloiarekin, Kenan Kodro ari hartzean, jaurtik eta kanpora! Gutxigatik joan zeio, Kenan Kodrori, jaurtik eta hori, kanpora, ari hartzean hartu du baloia, Kenan Kodrok ez du birritan pentsatu, jaurti egin du, baloia Limonesek defendatzen duen atetik, eskuinera samar joan eginda. Alare Atletiken presioa ona izaten ari da, lehen zati honetan oso baloi arriskutsuak berreskuratzen ari dira, zurigorriak, arazoak dauzka Mirandesek, Atletikek aukerak pilatzen jarraitzen du. Baloia luze orain Limonesek, Atletiken aldeko falta izango da. Merkelantzek San Joseri eginiko falta adirazi du Marrasainak, Sanzet baloiarekin, Kenan Kodrorekin jokatu du gazteak, baloia berreskuratu du orain Mirandesek, Guridi zelai erdian ezkerrera zabaldu du baloi hori Merkelantzentzat, Merkelantzek badbikoa nahi zuen Mateusekin, honek Kijlarekin jokatu du, aurrean dauka Gaizka Larrazabal, berriz ere Merkelantz erdiraketa ona zen, luzeegia eskuinagalean Álvaro Reik bartu du baloi hori, Mikel Valentziaga du aurrean eskuinagaleko jokalariak iskin egin dio, ezkerrez erdiratu, ongi orain Daniel Bibian defentsa lanetan, Mikel San Jose arazoak urrunduz, baloi hori Atletiken aldekoa izango da, ez Jaun Andreok, azkenean kornerra izango da Mirandesen alde. Ea, nor jartzen duen jokoan baloi hori Martir Merkelantz izango da jaurtitzaia kontuz Errealak utzitako jokalariarekin, ezker bikaina baitauka. Baloia luze Merkelantzek, luzeegi, eskuine galean Álvaro Rey, iskin egin dio Sanziti, erdiraketa, Simonek buruz luzatu du baloi hori, arazo gabe Herrerinek ez du Bartia gelditu nahi, luze jokatu nahi du Beñatekin, eskerre galean igorrekoa, ez dauka taldekierik, Gorka Kijerak ez du arazorik nahi, baloia alboko sakera. Ezekaon taldekiderik Beñat Etxeberriak, ezkerre galean sartun da zegoen igorrekoa, eta atera zezakeen onena lortu du erdilariak. Alboko sakea Atletiken aldekoa izango da, Mikel Valentziagak jarriko du jokoan baloi hori. Baloia atzera, Unai Nuñez, honek San Joserekin jokatu du berriz ere Nuñez baloiarekin, honek baloia zelai erdira pasatu, Beñatek San Joserekin jokatu du, honek Adurizekin, aurrelariak lehen ukituan Beñatekin, eta honek eskuina galera zabaldu du baloia. Baloia arriskutsua orain Nuñezek Beñati, ongi Mikel San Jose bere burua lurrera botaz, baloia etzak Atletikena izaten jarraitzen du, baloia luze orain Daniel Bibiani, luzeegi, alboko sakea, Mirandesen alde. Hor txentxute dituzue Mirandesen zaletuak, armaiak itxura bikaina dauka gaurko honetan, partida proposa zen aurkezpenerako, Atletikek normalean jendetza biltzen du, ordubeteko bidaia baino ez dago Miranda eta Bilboren artean, eta zale ugari bildu dira gaurkoan Handuban. Nuñez baloiarekin, ez dauka arkaririk, argalere ez du bargi ikusten, ezkerre galera aldatuko du baloi hori, Bibianen kontrola ona, bakarri da gasteiztarra. San Josek baloia luz eskuine galera, Oskar de Marcosen kontrola ona, Kijera du aurrean, ongi utzi dio
Kodrok baloiari pasatzen, baloia berreskuratu dut Mirandesek, Limonesek, lasaitasun osoz jokatu du Odeirekin. Andres baloiarekin kontrola ona Sanzeten aurrean, baloia babestu du kapitainak, ongi orain, baloia luze, Mario Barkorentzat, Álvaro Unai Núñez du aurrean, Barkoren jortiketa, Herrerinen erantzuna, bikaina! Jokaldi arriskutsua izan da oso, baloi luzea, Mario Barkok ongi borrokatu du baloi hori, jaurtu egin du Atletiken arrobiko jokalariak, Herrerinen erantzuna, bikaina izan da. Alboko sakea Mirandesen alde, eskuinegalean dute baloia Mirandakoek, borrokan ari dira, ongi egin dio izkir Atletikeko jokalariari, Carlos Julioren erdiak eta zenora, Bibianek moztu du baloi hori Sanzet kontraerasoan, ez du argi ikusi, falta egin diote gazten aparrari, Atletiken aldeko falta izango da. Oso baloi arriskutsua sartu diote Mario Barkori, hortxe iruditan errepikapena, Mario Barko borrokan, jaurtik eta gogorra sendoa, Jago Herrerinen erantzuna, bikaina. Baloia berriz ere Mirandesentzat, Simonek du, baloia, atzera jokatu du atzelariak, Limonesekin Sanzet presioan, Odeirekin jokatu du atezainak, arrisku hartu zau Guridirekin berriz ere Limones, baloia luz eskuine galera, Daniel Bibianek du abantaia osoa bertan, Mateus baloi presioan, ez da helduko aurrelaria, arrisku hartuz berriz ere Jago Herrerin eskerre galera, zabaldu baloia, Daniel Bibian bakarrik atzetik, jokaldi hasiz. Beñatek Bibianekin jokatu du berriz, eta honek Mikel San Joserekin. Lasaitasun oso sari da Atletik baloiarekin, ez daukate prisa gaur berdez dazen gizonek. Aurretik dira markagiluan, 18. minutuan Atletikek aurrera hartu du handuan, erdiraketa orain. Mikel Valentziaga Limonesek ukabilez urrundu baloia, ongi orain. Oscar de Marcos bere kontrola luzeia izan da, alboko sakea Mirandesen alde. Hor txentzuten duzue, Gaizka Garitano oso aktibo Deriokoa partida zuan zean, denboraldi aurre guztian aritu da horrela, ez dakizki partidak beste era bateran bizitzen, eta intentsitatea eskatzen die bere jokalariei momentu oro. Kontuz orain Guridirekin, falta eskatzen zuen jokalariak, falta egonda, falta oso arriskutsua izan daiteke, horrez gain, txartela atera du epaile jaunak, Aritzaduriz izan daiteke, hori da jaun Andreo kortxe duzue, Aritzadurizek ikusi du txartel hori, eta orain falta oso arriskutsua Mirandesen alde, Mario Barko karasoak izan ditu, Bentolina hartu behar izan du gazteak, eta hortxe iruditan Guridiri eginiko falta. Merkelantz izango da falta jaurtitzeaz arduratuko dena, kontuz jokalari honekin, esker bikaina bai dauka Atletikeko jokalari bi esian, Merkelantzen jaurtiketa zuzenean, buruka da Jon Guridik, ez du asmatu, eta ateko sakea izango da Atletiken alde. Errealeko jokalari hoien konexioa, Merkelantzek ezkerrez baloia loratu egin du bigarren zutoinean, Jon Guridi sartu da, bere errematea ez da ona izan, ateko sakea Atletiken alde, hortxe iruditan errematea, bakarrik zegoen Jon Guridi, hala ere Herrerinek jokaldia kontrolpean zeukan. Baloia luze Herrerinek, aldaratzea Valentziak borrokatu du, Atletikek baloia betza berriz ere, Beñatek lehen ukituan Núñezekin, eta honek Oscar de Marcosekin jokatu du. Núñezek luze orain eskerre galera, Kenan Kodrok borrokatu du baloi hori, Carlos Juliorekin, eskuina galeko jokalariak ez du birritan pentsatu baloia kanpora, Atletikek aldeko
alboko sakea. Hortxe. Mikel Valentziagak jarriko du martxan. Baloi hori. Ez daukazu irudietan, baina Mario Barkok berriz ere arazoak dauzka. Aulkira joan da aurrelaria Bentolina eskuan. Ez daukan arazorik berriz ere zelaira eretengo da Mario Barko. San Jose baloiarekin. Atzera honek Unai Nuezekin Atletik inolako presarik gabe. Mikel San Jose baloiarekin, Kodrorekin jokatu du. Honek Beñatekin. Igorrekoak esker galera jokatu nahi zuen Valentziagak. Mugimendu egin dio ere eskuina galera zabaldu du baloia. De Marcos baloiarekin, Gaizkalar zabaldu. Eskuina horago. De Marcosek berriz ere erdira. Beñatek atzera. Eta Daniel Bibianek jokoaren norabia aldatu du. Eskerre galera. Mikel Valentziagak atzera San Joserekin. Honek Beñatekin jokatu du. Igorrekoak luze. Oskar de Marcosek erdiratu. Baloi hori Kenan Kodrok hartuko zuen. Ari hartzean kontrola ez da hona izan. Eta falta egin dio Kenan Kodrok Jon Guridiri. De Marcosen erdirak eta ona izan da. Kenan Kodrori luze jantzaio kontrol hori. Eta azkenean aurrelariak falta egitea erabaki du. Falta taktikoa deritzon horietakoa. Atletikek tokiak hartuko ditu berriz ere. Limonesek jokatuko du luze oraingoan Mirandezen atezainak. Ordu erdi joan zaigu dagoeneko Jaun Andreok. Handu batik Mirandesek huts, Atletikek bat. Álvaro Rey eskuine galean. Carlos Cliorekin jokatu du. Honek Odeirekin. Atletikek ez du presioa egin nahi. Oraingoan Andres Zelaierdian Guridirekin jokatu du. Atletik ondo kokatua. Eta Mirandesek ezin du aurrera egin momentuz. Bizentralak ari dira baloi abetzarekin. Hala ere ez dute lortzen Zelaierdiarekin konektatzea. Limonesek baloia luze. Mario Barko eta Núñez borrokan. Jokoz kanpoko posizioan zegoen Mario Barko. Baloia Atletik entzat berriz ere. Mikel San Josek harin jarri du martzan baloi hori. Núñezek Bibianekin jokatu du. Honek aurrea xeago Sanzetekin. Gazteak berriz ere Bibianekin eta honek eskerre galera Mikel Valentziagarekin. Presarik gabe Atletik. Mirandesek presio altua egin gabe jarraitzen du momentuz. Aukera arriskutsu bakarra sortu dute Mirandakoek eta oso ongi egonda Jagorrerin aukera horretan. Aduriz baloiarekin eskuinera zabaldu du baloia Gaizka Larrazabalentzat. Eta falta egin diote Gaizka Larrazabal gazteari. Baloia Zelaierdian Atletiken alde. Oskar de Marcosek jarri du jokoan baloia. Daniel Bibianek du orain eskerrera zabaldu du gazteak Mikel Valentziagarentzat. Baloia betza erabatekoa izaten ari da gaur berdez doazen gizonentzat. Beñat baloiarekin. Bibian, atzean Núñez. Mirandes bere talde guztia bere zelaian sartun da. Guridi presioan Sanzetek aurrez utzi dio baloia San Joseri. Honek Beñatekin jokatu nahi zuen. Pase azta hona izan alare Sanzetek berreskuratu du baloi hori. Ari hartzean da gaztea. Eskerrera zabaldu nahi zuen. Jaurtitzeko aukera zeukan gazteak alare. Kenan Kodrorekin jokatu nahi zuen. Ongi Odei. Luze Limonesek. Daniel Bibianek kontrola ona. Ez zeukan inolako kompetentziarik. Beñat Zelaierdian. 12 minutu lehen zati hau bukatzeko. Mirandesek utz, Atletikek bat. Aritz Adurizek egin du zuri-gorrien gola. San Jose Zelaierdian. Eskuinera saldu dio Núñezi baloia. Sestakoak eskuine galera Gaizka Larrazabalentzat. Berriz ere Núñezek du baloia San Jose Zelaierdian.
Gaizka Larrazabal berriz ere, hor txentxeuten zenuten. Gaizka Garitano, ukitzeko esan ez, presarik izan ez dezaten. Mikel Belentziaga ezkerrean, Beñatekin jokatu du Zumarragakoak. Igorrekoak presiorik gabe baloia atzera Bibianentzat. Presioa ez da oso altua izaten ari Mirandezen aldekoa, bero izugarria egiten du Jaun Andreok. Eta somatzen ari da Valentziagak erdirak eta Adurizen burukada kanpora Jaun Andreok. Zumarragakoaren erdirak eta Aritza Luizek buruz bere burukada Limonesek defendatzen duen atetik kanpora joan da. Aritza Luizek egiten duen beste arrisku jokaldi bat. Ona izan da burukada, norabidean ez du asmatu Donostiarrak eta kanpora joan egin zaio. 35. minutua, Aritza Luizen beste aukera bat. Luze Limonesek, buruz Oskar de Marcos, aldaratze luzea. Gaizka Larrazabalek hartu du, honek Nuñezekin jokatu du. Nuñez bakarrik baloiarekin. Baina zelai erdian berriz ere Nuñezekin jokatuko du. Valentziaga ezkerrean, atzera Zumarragakoak Daniel Bibianekin. Ikusten duzuenez, Mirandesek ez du aurre egin nahi, baloia utzi nahi diete Atletikeko jokalariei eta kontrariazoak baliatu nahi dituzte. Momentu zorrela heldu da Mirandesen aukeratako bat, Mario Barkok izan du aukera, alare bere jaurtiketa ongi gelditu du Jago Herrerinek. Adurizek atzera, baloiri berreskuratu dute Mirandeseko jokalariek. Álvaro Rey eskuinezerago jokatu du Guridirekin. Iskin egin zion Guridik area barruan, bera jarraitzen du baloiarekin, Bibianekin leian. Ea zer egiten duen gazteak. Baloia erdiratu, urrunde egin du baloi hori Atletikek. Baloia betza berriz ere Mirandesentzat. Guridi zelai erdian, baloia eskerrea saldu du Simonentzat, honek ez du argi ikusi, berriz ere Jon Guridirekin jokatu du zelai erdian Atletik ondo kokatua. Defentsan ongiari dira Garitanoren mutilak aurre denboraldi guztian zehar. Atxo oso ongi lortu zuten berdinketa mantentzea Erromaren alde. Erromaren aurka 10ekin zeuden Garitanorenak, alare ezen antzeman garaipena merezi izan zuten. Epaileak adierazitako penalti batek berdinketa eman zien Erromako taldeari. Atletikek du baloia betza orain berriz ere Daniel Bibian, areatik oso gertu, Nuñezekin jokatu du eta honek Mikel San Joserekin. Beñatek luze orain eskuine galera, baloia luze Oskar de Marcosentzat, Limones irtengo da, kanpora bota du baloia Limonesek, oso adi Mirandeseko atezainak ez du arriskurik hartu nahi izan, eta kanpora bota du baloia. De Marcosek arinarri du martxan baloia, Gaizka Larrazabal, ez dauka presarik gazteak, Mikel San Jose kodrorekin jokatu du, aurrelari area hartzean Sanzet, ea zer egiten duen gazte naparrak, De Marcosekin jokatu du erdirak eta Gorka Kijereak ukitu du baloi hori, eta eskerrez kornerera bidali du. Atletiken aldeko kornerra izango da berriz ere, zurigorriek aterako duten 3. kornerra. Sanzeten pasea oso ona izan da, ongi heldu da bigarren lerrotik Oskar de Marcos, erdirak eta zaiakera egin du Laguardiakoak, eta Kijera kapitaina kornerrera bidali du baloi hori. Beñat berriz ere geldikako jokaldi hori ateratzeko arduraduna. Baloia ondo loratu du Beñatek, buruz Simonek aldaratzea Atletikentzat. Falta Atletiken alde, Oian Sanzeti eginiko falta. Aldaratze luze hori Mikel Valentziak ukitu du buruz, ongi bajatu du baloia Oian Sanzetek, eta falta egin diote Mirandeseko jokalariek. Falta arriskutsua izan daiteke Atletiken alde, Beñater berriz ere jaurtiketara, esian jokalari pare bat,
atera zuzenean zein baloia loratu dezake Igorrekoak zer egitea erabakitzen duen. Zuzenean bota du Igorrekoak, arazorik gabe Limonesek. Jaurtiketa sendoa dauka Beñat Etxeberriak, oraingo hontan atera jaurtitzea erabaki du Igorrekoak, baina Limonesek arazorik gabe gelditu du baloi hori. 40. minutura heltzekotan gaude Jan Andreok, momentuz Atletikek markagailuan aurretik jarraitzen du. Aritz Adurizen gola. Zelai erdian baloia breskuratu du. Mikel San Josek pase ez da hona izan, Jon Guridik du baloia. Orain ezkerrera zabaldu dio Kijerari, honek luze Martir Merkadantzekin. Mario Barkosen, jokoz kanpoko posizioan zegoen. Ez da horrelaria jokoz kanpoko posizioan dagoen lehen aldia. Marrazainak banderatxoa altxadu ongi ikusi du. Atletikek baloia harin jarriko du jokoan, Núñez baloiarekin. Baloia luze Núñezek ezkerre galera. Valentziagaren kontrola ona, Zumarragakoak ez du argi ikusi. Eta baloia atzera Daniel Bibianentzat. Mikel San Jose zentralen artean sartu da. Beñatek jokatu du eta berriz ere San Jose baloiarekin. Núñezek ez du argi ikusi eskuine galerako pase hori. Norabi aldatu du ezkerrera, Bibianen kontrola ona. Valentziarekin jokatu du. Zumarragakoak berriz ere Gasteiztarrarekin. Eta Mikel San Jose baloiarekin berriz ere. Atletiken kontrola erabatekoa izaten ari da. Sanzet zelai erdian, eskuinera zabaldu du baloia. Oscar de Marcos erasora. Aurrean biaurkari ditu, atzeran jokatu du Sanzetekin, Laprast egin du alare baloia lortzea mantendu du. Gaizka Larrazabali aurre hartu dio Mateus aurrelariak, baloia Mirandesentzat. Falta egin dio Mikel Valentziagak. Beste falta taktiko bat, zelai erdian eginikoa. Ez zuen kontrariazorik nahi, Zumarragakoak veteranoa da oso, baloia Mirandesen alde, zelai erdian. Harin jarri dute martxan, Mirandesekoek Álvaro Rey baloiarekin erdiragatu. Ez dago inor erremategrako zain, Oscar de Marcosek buruz jagorrenin entzat. Lasaitasun oso sartu du baloi hori, atezain zurigorriak. Núñezek Adurizekin jokatu du, kontrola ona, zelai erdian Adurizek, De Marcosekin jokatu du, eta honek berriz ere atzera Núñezekin. Ezkerre galean, Mikel Valentziaga San Joserekin jokatu du, baloi ugari ukitzen ari da erdirari naparra, jokaldi hasiera guztietan bera da protagonista, bakarrik egoten ari da momentu oro. Baloi orain, Mirandesen alde saio, baloia betza askorik iraun. Mirandako taldeari, Beñat Etxeberria, ari hartzean eskuinera zabaldu du baloia, Gaizka Larrazabalentzat, lehenengo ukituan jokatu nahi zuen Adurizekin. Adurizik eskertu egin dio saiakera hori, beste korner jaurtiketa bat, Atletiken alde. Hiru minutu atxeden aldira heltzeko, Mirandesek huts, Atletikek bat, alboko sakea, kornerra, Atletiken alde. Atletikeko 5 jokalari errematerako zain, ari hartzean, Oian Sanzet, motxean ukitu du Beñatek, ongi egin du izkin, Gaizka Larrazalek, eskerrez, baloia loratu, defentsak baloia urrundu, Sanzetek aldaratzea, area barruan ez du argi ikusi, Gazteak baloia babesten jarraitzen du, berak jarraitzen du, area barruan, izkin egin nahi dio eskerrez erdiratu. Orain eskuinez erdiratu du Gazteak baloia zelaitik kanpora. Ateko sakea Mirandesen alde. Erdirak eta saiakera egin du Sanzetek, ez da hona izan. Halare, ongi mugitu da area barruan jokalari naparra. Limonesek ez dauka jokalaririk baloia jokatzeko. Luze jotzea erabaki du atezainak. Buruz bikar Unai Núñez bakarrik. Beñatek Gaizka Larrazalekin jokatu du kontrola luze. Baloia betza berriz ere Mirandesen alde. Odei baloiarekin. Eskuinera Carlos Juliorekin. Honek zelaier dira. Baloia galdu dute Mirandesekoek. Ongi Atletik presioan baloia luze orain. Beñatek, Odei bikain buruz. Carlos Julio baloiarekin, eskuine galorretan.
Ongi orain Álvaro Rey, Guridik lehenengotan. Jokatu du orain ongi mugituz baloia. Mirandako taldea Merkelantz. Eta oso ongi gurutzatu zaio Mikel San Jose. Ez du kontraesurik nahi Atletikek. Falta orain Atletiken alde. Martir Merkelantzek eginiko falta. Min hartua dago Kenan Kodro. Lurrean botata aurrelaria gaurkoan ezkerregaletik ari da. Eta txarteloria Martin Merkelantzentzat. Mirandesek ikusten duen lehen txartela. Berriz ere Beñat Etxeberria izango da geldikako jokaldi hau aterako duen jokalaria. Hor txentzuten zenuten Gaizka Aritano lehen zatia jokaldi honetan bukatu daiteke. Atletikeko 5 jokalari aria barrura. Beñatek baloia loratu egin du. Luze buruz Odeik luzatu du baloia. Eta horrela bukatuko da lehen zati hau Jan Andreok. Handu batik Mirandesek huts, Atletikek bat, atxeden aldira goaz. Vamos a marcar. ¿Va bien? ¡Manu! Recordamos que cumplimos 90 años de esta composición a cargo de una vida dedicada a la música, la de don Gregorio Solabarrieta. Una vida que está siendo recordada en una exposición en la Casa de los Urbina, cita en la Plaza de España, en horario de 7 de la tarde a 9 de la noche hasta el próximo 17 de este mes de agosto. Exposición Gregorio Solabarrieta, una vida dedicada a la música, 90 años de música en Miranda. Gran compositor que hace 90 años compuso nuestro himno. Gracias, el maestro Gregorio Solabarrieta. Atención, Andúa. Hoy nos acompañan en Andúa los trabajadores y trabajadoras de la empresa Horno de Cuesta, que en estos momentos se encuentran padeciendo un grave de extinción que supone un gran golpe para las 59 personas que componen la plantilla de la empresa. Los representantes de los trabajadores quieren aprovechar esta ocasión para trasladar a los ciudadanos y aficionados, en este caso, que el varapalo no solo lo sufren los trabajadores y trabajadoras afectados, sino toda la comarca. Horno de Cuesta no es solo una fábrica, son personas y familias que contribuyen con su
los trabajadores y trabajadoras este cierre supone una decisión unilateral que carece de sentido. La plantilla ha respondido siempre de manera excepcional y nos vemos defraudados y desamparados. Hoy los trabajadores y trabajadoras del entorno de Tuesta nos acompañan en Andúba para reivindicar sus derechos y para pedir apoyo. Todos los que puedan sumar para la defensa de los 59 puestos de trabajo, para la defensa de 59 familias. Este es el aplauso solidario de la afición mirandesa. Mucho ánimo. Me gusta el balón. Toma, y a mí. Es negro. Pues claro, es con lo que jugamos este año. Sin colarse, para atrás. Menuda, sí. Normal, hemos sido los últimos que se llamaron. Mira, empezamos con ellos. ¿Y ahora qué hacemos? Verás. Dijimos que volveríamos. Y volvimos.
dijimos que volveríamos. Y volvimos. Se producen dos cambios en el Club Deportivo Mirandés con el número 26 de Cris Franquesa entra al terreno de juego y sustituye al que fue capitán Tijera. Y con el número 17 Diego Vicente entra en el terreno de juego en sustitución de Carlos Marco. Hasta luego. Bueltan gara jada Jaun Andreok, bigarren zatia hasteko prest, epaileak txistuari jo dio, eta bigarren zatia martxan da. Mirandesek aldaketa pare bat egin ditu, Kijerak eta Mario Barkok zelaia utzi dute, Enrik Franquesa eta Iñigo Vicente berdegunera. Iñigo Vicente duela egun bi, Atletikek utzitako jokalaria. Bera doka baloia eskerregal horretan, luze Franquesarekin biek alabiek osatuko dute orain Mirandesen eskerregala. Mateus baloiarekin, eskuinera aldatu nahi zuen baloia bikain bibian, bularrez ukitez baloiari, pasea luze Kodrorentzat, Kodro helduko da baloi horretara. Julio Carlos bere burua lurrera botaz, alboko sakea Atletiken alde. Mikel Valentziaga jarri du baloia jokoan, Bibianekin jokatu du birrez ere Valentziaga orain Mirandes presioan, bikain orain Kenan Kodro baloia babestuz Carlos Julioren aurrean. Álvaro Rey eginiko falta adierazi du epaile jaunak. Erritmo bizian hasi da bigarren zati hau, temperatura pixkat bera egin du, lehen zatian bero ikaragarria zegoen, jokatzeko beroegi, ea orain fresko pixkat egiten duela, erritmoak gora egiten duen. Simon baloiarekin, Simonek Odeirekin jokatu du lehen zati horretan, Odei izan da baloia ateratzeko arduraduna, Guridi, honek eskerrez Franquesari eskerregalean, Iñigo Vicenteren laguntza zuen Franquesak, Mateusekin jokatu du, iskin egin zion Mateusek, Unai Nuinzi, falta adierazi du epaiak, arriskutsua izan daiteke Jaun Andreok. Oso arriskutsua izan daiteke falta hori Jaun Andreok. Mateusek hasieratean baloiari korrika egiten utzi dio, ongi kontrola Nuñezen aurrean, eta Sestaokoak hortxe duzue iruditan, falta egin dio Watfordek utzitako aurrelariari. Mirandeseko jokalari ugari baloiaren inguruan, Atletikeko lau jokalari esia prestatzen, ea nor izango den arduraduna. Mateus bera izan daiteke, baloiaren ondoan ere Martin Merkelant, lehen ikusi dugu zerrolako ezkerra daukan 11 zenbakiak, orain aurrelari ladetan arituko da, Iñigo Vicentek hartuko du beretokia eskerregal horretan. Mateusek jaurtiko du azkenean, baloia ongi loratu du eziaren gainetik, alare bere jaurtik eta langa gainetik joan da. Ateko sakia izango da Atletiken alde. Zabalik Daniel Bibian eta Unai Nuñez, Herrerinek Gasteiztarrarekin jokatu du. Nuñezek eskuinez, luze, Kodro eta Julio Carlos borrokan, baloia Andresek berreskuratu du zelai erdian, Simon baloiarekin. Limonesek dauka baloia orain, Odeirekin jokatu du berriz ere
Limones, atezainak, Luz eskuina galera. Bibian, baloia borrokatzen buruz, Álvaro Reirekin, baloia alboko sakean, Mirandesen alde. Carlos Julio jarriko du baloi hori martxan, Álvaro Reirekin jokatu du, baloia babesten ari da eskuina galeko jokalaria, Mikel Valentziaga du bertan, bainaten laguntza, alboko sakea berriz ere Mirandesen alde. Carlos Julio baloia luze, Mateusek buruz, Álvaro Reirekin, honen kontrola, Carlos Julio galeko jokalaria duka, eskuinera xago, berarekin jokatu du, berriz ere baloiarekin. Álvaro Rei, Merkelantzekin, eta honek atzera. Simon, Frankesarekin, lehen ukituan Guridirikin jokatu du eskergaleko jokalariak, Vicente, erdira Andresekin, barrutik Mateus, oso aktibo momentura arte, bigar estationetan Mateus, Carlos Julio, baloiarekin, Álvaro Rei kiskin egin dio Valentziagari, San Josek bere burua lurrera bota du, Merkelantz Álvaro Reirekin jaurtik eta gora! Iskin egin diote San Joseri, Álvaro Rei ari hartzean, bakarrik geratu da, bere eskuinka da, joan da. Lehen zatiak, 4 minutu pasa dira, Mirandesek erasoko jokaldi bi izan ditu jadanik Jaun Andreok. Orain Kodrori falta egin dio Julio Carlos atzelariak. Herrerinek jarriko du baloia jokoan, taldeari irteteko esaten dio, Luz Herrerinek eskuine galera, Larrazabalen kontrola bikaina area hartzean, Larrazabal jaurtik eta Limonesek kanpora! Kontrola bikaina izan da, gaizka Larrazabalen aldetik ezkerrez, gero eskuinez ez du birritan pentsatu, jaurtik eta Limonesek kornerrera bidali du. Herrerinen pasea bikaina izan da, luzea, kontrola ona gaizka Larrazabalek, area barruan sartu da gaztea, ez du pentsatu, jaurti egin du, eta Limonesek kornerrera bidali du baloi hori. Beste korner jaurtiketa bat Atletiken alde, Beñat jaurtitza hilanetan, 5 jokalari area barruan, luze baloia Nuñezen buruka da, gola Jaun Andreok! Gola! Unai Nuñezen, gola Jaun Andreok! Korner jaurtiketa eskuinaldetik, baloia luze, Unai Nuñezek gain hartu dio Mirandeseko defentsari, bere burukada bikaina izan da, eta Sestaoko atxelariak bigarrena egin du. 51. minutua da Anduban, Mirandesek utz, Atletikek bi. Hortxe iruditan errepikapena Jaun Andreok, Beñaten erdiraketa bikaina, Nuñezek bakarrik egin du errematea, area txikitik oso gertu, Limonesentzat ezinezkoa izan da. Jadanik baloia jokoan Anduban, baloia luze Merkelasentzat, kontrola ona jokalari gazte horrek, falta adierazi du epaile jaunak Merkelantzi eginiko falta. 6 minutu baino ez dira pasa bigarren zati honetan, Atletikek bigarrena egin du, lehen zatian Adritzaruizek Merkelantzen akatsa aprobetxatu du, orain honetan Nuñezek buruz, erdiraketa orain Mirandesek, Nuñezek baloia urrundu egin du. Eskergaletik Frankesa zen, erdiraketa arriskutsua, Nuñez bikain oso adi eta golegiak baloia urrundu egin du. Baloia atxetik Mirandesek, Andres da, ez dauka laguntzarik, Inigo Bizenterekin jokatu du Deriokoak baloia Oderi zabaldu dio, Odeik Reirekin, Julio Carlos, barrurantzua eskuinagaleko jokalaria, erdinantz jokatu nahi zuen, baloia berreskuratu egin du Larrazabalek, luze San Josek Larrazabalentzat kontrola zaila zen, ongi egin du gaizka Larrazabalek area barruan, Aritzauriz, jokoz kanpoko posizioan zegoen aurrelari donostiarra. Baloia sakon pasadio Mikel San Josek, gaizka Larrazabali honen kontrola ona izan da, Aritzaurizi egin dio pasea Bilboko gazteak, aurrelaria jokoz kanpoko posizioan zegoen.
Limonesek baloia eskerre galera, Frankesak bularrez jaitsi du. Iskin egin dio Gaizka Larzabali, Guridirekin jokatu zelai erdian. Guridi lerroak gainditzen. Ez dauka lagunik, Guridi eskarretik Frankesaren laguntza du. Iñigo Bizenterekin jokatu du, ari hartzean Bizente Merkelantzek. Jaurti aldaratzea Mateusentzat, iskin egin dio Nuñezi. Eta penaltia dirazi du epai jaunak. Merkelantzen aldaratzea Mateusi heldu zaio. Mateusek iskin egin dio Unai Nuñezi eta epaiaren ustetan penaltia egin dio atzelariak aurrelariari. 54 garren minutua da eta epaile jaunak penaltia adierazi du Mirandesen alde. Mateus bera izango da ardura hartuko duena. Herrerin atepean. Ea nola bukatzen den jokaldi hau, Jaun Andreok. Txistua jo du epaiak. Mateus karrei hartzen. Jaurti eta bikain jaurti du Jaun Andreok. Mirandesen gola. Distantzia laburtu du Mirandesek. Asmoa igarri dio Iago Herrerinek. Alare penaltia osongi botata zegoen. 55 garren minutua da. Mirandesek bat, Atletikek 2. Ez dute kexarik egin Atletikeko jokalariek, penaltia argia izan omen da. Mateuk ez du utxik egin. Bat eta bikoa jarri du aurrelariak. Jokoan jada baloia, Herrerinek luze, Kodro Julio Carlosekin borrokan, baloia buruz luzatu du Kodrok, ez eguen inor, baloia arazorik gabe, Limones atezainarentzat. Andres baloiarekin, ez dauka inor aurrean, Bizente, Gaizka Larzabalen presioa ona, Andres berriz ere baloiarekin, eskuinegaldera zabaldu dio baloia Carlos Juliori, honen Álvaro Reirekin jokatu du, Valentziagaren presioa du, min hartu dorain Mikel Valentziagak, barkamena eskatu dio Álvaro Reik, alboko sakea, Mirandesen alde izango da. Aritza bizek alterako du baloia, Mirandesi bueltatuko dio, eta Mirandesek du baloi jabetza, hor txiruditan zeluten penaltia, Jaun Andreok, Unai Nuñezek, Mateuri eginiko penaltia, aurrelariak ez du parkatu. Atletik baloiarekin, Iago Herrerin, Daniel Bibianekin jokatu du Herrerinek, presioan Martin Merkelantz, arriskoak hartu zorain Bibian, iskin egin dio Merkelantzi baloia luze, Simonek berrezuratuko du baloi hori, Limonesentzat baloia betza. Hobeto irten da Mirandes bigarren zati honetan, baloia betza dute lehen 10 minutu hauetan. Atletik defentsa lanetan momentuz. Andresek norabi aldatu du, pase hasta ona esan, De Marcosek buruz kanpora, alboko sakea Mirandesen alde. Simon baloiarekin, Sanzet presioan, atzera jokatu du Limones atezainarekin. Bakarrik joan gaztea presioan, oso errezirten dira Mirandesekoak, Guridi orain lerroa gainditzen. Ezkerrean Carlos Julio bakarrik, Álvaro Reiren pasea ona, alare Marrazainak banderatxoa altxatu du. Jokoz kanpoko posizioan zegoen eskuinegaleko jokalaria, baloia Atletiken aldekoa izango da. Ondio hartu dio bizkarra Carlos Julio Mikel Valentziagari, hala ere jokoz kanpoko posizioan zegoen eskuinegalekoa. Herrerinek luze, Simonek buruz baloia urrundu, De Marcosek buruz jodu baloi hori, Sanzetek Bresere De Marcosekin jokatu du, eskuinegalean da Laguardiakoa, Naparrarekin jokatu du, honek aurrean ez du argi ikusi, atzera jokatu du Nuñezekin. Baloia jokaldia azten Atletik atzetik, ongoi Andres presioan, Kenan Kodro eskerregalean falta egin diote gaur eskerregalean ari den Kenan Kodrori,
baloia Atletiken aldera. San Jose zelai erdian Beñatekin jokatu du Andres presioan, berriz ere Mikel San Jose. Oraingo honetan Daniel Bibian Gazterekin jokatu du, honek ez du argi ikusten. Baloia atzera Jago Herrerientzat. Oraingoan bai, presioan bikain. Mirandesekoak alare baloi luzea oso ona Jago Herrerinek. Beñat erasoan, baloia Kenan Kodrori, heldu zaio, ari hartzean da. Kenan Kodro eskerregalean, Mikel Valentziaga Zumarragakoaren erdiraketa, ez dago inor, baloia bigarren zutoinera Gaizka Larrazabalen kontrol saiakera jaurti egin du Gaizka Larrazabalek, jaurtik eta ez da hona izan Limonesek defendatzen duen. Atetik eskerrera joan da. Mikel Valentziagaren erdiraketa luzea izan da, Gaizka Larrazabal heldu da bigarren lerroan, kontrola saiakera edo jaurtiketa egin du Gaizka Larrazabalek, arriskurik gabe Limonesen atearentzat. Baloia berriz ere Atletiken du, lasaitasunez ari dira zurigorriak gaur berdez, aurretik dira markagailuan, dagoeneko 15 minutu igaro dira bigarren zati honetan. Mirandesek bat, Atletikek bi, Sanzet orain erasoan. Beñatekin jokatu du Gazteak, Igorrekoak eskuine galera zabaldu du baloia, De Marcos, Laguardiakoak erdiratu, ez dago inor, hala ere, Odei kornerrera bidali du baloi hori. Zegoen Atletikeko jokalaririk errematean, hala ere, Odeiak ez du arriskurik hartu nahi izan, kornerra izango da Atletiken alde. Geldikako jokaldietan jaurtitzaile, betiko moduan, Beñat Etxeberria. Atletikeko 5 jokalari errematearen zain, erretxasean Oian Sanzet, Oskar De Marcos eta Gaizka Larrazabal, zelai erdian Valentziaga, Beñaten erdiraketa San Josek buruz, gora! Oso behartua iritsi da Mikel San Jose, errematea egitea lortu du Naparrak, alare, ez du norabidearekin asmatu, gora joan da Mikel San Joseren errematea. Limonesek arin jarri du martxan baloia, ez dute denborari galdu nahi Mirandesekoek, Limonesek berak du baloia, luze atezainak. Mateus eta Unai Nuñez borrokan, aurre hartu dio Mateusek, Oskar De Marcosi falta egin dio aurrelariak, txarteloria ikusi du oraingoan, Mirandesek bigarren zati honetan ikusten duen bigarren lehen txarteloria parkatu jaun Andreo. Merkelantzek ikusi du txartela lehen zatean, Atletiken aldetik Aritza Durizek. Falta Mesek aterako du, baloia jada Kiokoan da. Herrerin baloiarekin, baloia luz atezainak eskuine galera, borrokan Frankesa eta Gaizka Larrazabal, zelai erdian Beñat, buruz jokatu nahi zuen San Joserekin, baloia bestu zari da, Igorrekoa falta egin dio Álvaro Reik. Kexu dira Andubako saleak, Mikel San Josek arin jarri du baloia jokoan, hala ere epaiak falta hori errepikatu beharra dagoela adierazi du. Daniel Bibianek Mikel Valentziagarekin jokatu du, Zumarragakoak baloia atzera. Mikel San Jose Beñatekin jokatu du, honek iskin egin dio Andresi, Kodrorekin jokatu du bikain, tikitaka, Kodro eta Beñaten artean, eskerregalean dago Beñat, horpoz jokatu nahi zuen Valentziagarekin, baloia rekuperatu du Andresek, Merkelantzorain, zelai erdian, baloia berresuratu du Beñatek, baloia sakon Gaizka Larrazabalentzat, ongi orain Frankesa defentsa lanetan, alboko sakia izango da Atletiken alde. Zaiakera ona zen, Gaizka Larrazabalen bila, Beñat Etxeberria, Frankesa oso adi, alboko sakera bidali du baloi hori. Ez dauka inolako presarik Mikel Valentziagak, lehen esan dugun bezala, bero handia egiten du gaur Mirandan, jokalariak nekatu daude, eta hori igartzen da partidan, baloia luze orain, Unai Nuñezek luzeegi, alboko sakea,
Mirandesen alde. Carlos Julio jarriko du baloia jokoan eskuine galornetan. Laguntza nahi du Carlos Julio, baloia luze, Mikel San Josek aurre hartu dio Álvaro Reiri, alare joko arriskutsua adierazi du epaileak. Andresek jarriko du baloia jokoan Simonekin. Jokatu du honek Odeirekin. Odeirek ez dauka lagunik, baloia luze. Álvaro Reik baloiari korritzen utzi dio. Arazorik gabe Iago Herrerinentzat. Ongi ari dira defentsan Garitanoren mutilak. Iago Herrerinek baloia jaitsi egin du berdegunera, eskuine galera. Óscar de Marcosik kontrola ona izan da. San Joserekin jokatu du honek berriz Óscar de Marcosekin, tikitaka bizian Atletik. Sanzetek Beñatekin jokatu du Álvaro Rei presioan. Beñatek atzera. Zumarragako Valentzia du baloia orain. Álvaro Rei berriz ere presioan. Adurizek baloia sakon. Gaizka Larrazabali. Odei heldu da Larrazabal, baino bizkorrago Limonesek arrisko aurrundu du. Inigo Vicente kontrasoa moztu egin du, ez zeukan argi Deriokoak, baloia betzak Mirandesen aldekoa izaten jarraitzen du Vicente baloiarekin. Mateosekin jokatu du berriz ere Vicente ezkerre galeran Frankesa. Aurrean dauka Óscar de Marcos, erdiratu egin du Frankesak, adare baloi horri arriskurik gabe Iago Herrerinen eskuetara. Herrerinek Bibianekin jokatu du, Gazteiztarrak Valentziagarekin. Reiren presioa doka, luze Zumarragakoak, ez dago Atletikoko jokalaririk bertan. Baloi abetza Mirandesen alde, Andresek Simonekin jokatu du. Berriz ere Andres zelai erdian. Inigo Vicente protagonista izaten ari da bigarren zati honetan. Vicente baloia nahi du gazteak. Guri orain zelai erdi horretan, Gaizka Larrazabalen presioa. Carlos Julio baloiarekin, hegaleko jokalariak atzeratu, Guridi berriz ere, eta aldaketak prestatzen ari da Atletik Jaun Andreok. Ezkerre galean, Frankesa, Simonekin jokatu berriz ere, baloia atzeratu, zongi kokatuak Atletikeko jokalariak. Mirandesek ez du zirrikuturik aurkitzen momentuz. Limones baloiarekin, Sanzete presioa luze Limonesek. Álvaro eta Bibian borrokan ongi baloia babestuz. Amar Semakia, falta izango da Atletiken alde. Kexu da Beñat, alare epaiak falta dirazi du. Jarri dute baloia jokoan Mirandesekoek, Merkelantz, eskuine galean du Álvaro Rei, alare Andresekin jokatzea erabaki du zelai erdian. Inigo Vicente baloia sakon Carlos Juliorekin. Mikel Valenciaga baloia babestuz. Herreniekin jokatu du. Ez du arazorik nahi. Atezainak baloia alboko sakera Mirandesen alde. Baloi oso pozointzua Inigo Vicentek. Eskuina galeko jokalariarentzat. Ongi Mikel Valenciaga. Merkelantz ezkerrera baloia Frankeserentzat aurrean du Óscar de Marcos. Defentsalanetan ongi orain Gaizka Larrazabal, Sanzetek du baloia orain. Kodrorekin jokatu du gazteak, Kodrok San Joserekin. San Jose baloia babestuz Andresen aurrean, Aritza Gris ezkerre galean. Aurrelariak jokaldea geratu egin du baloia eskuinera orain. De Marcosentzat kontrola ona. Sanzet ari hartzean. Gaizka Larrazabalekin jokatuko du Sanzetek, berriz Sanzet baloiarekin Beñat. Ezkerrera Igorrekoak. Valentziaga bakarrik ezkerrez erdiratu, Limonesek hartu du baloi hori. Erdiraketa ona, baina Limonesek hartu du arazo gabe baloi hori. Haren jarri du jokoan baloia, Bibianek buruz urrundu du, eta Valentziagak aldaratze luze hori Iago Herrerini pasa dio. Baloiaren kontrola berreskuratu du Atletikek. Kosta egin zaio bigarren zatiaren hasieran, baina orain ematen du protagonista direla berriz ere Atletikeko jokalariak.
Frankesa orain, baloiarekin atzera. Inigo Vicente oso aktibo deriokoa. Arriskutsua izaten ari da. Carlos Julio baloiarekin eskuina galean, ez du argi ikusi, baloia atzera berriro Odeirentzat. Atletik ondo kokatuak. Eta irudietan ikuste duzuen bezala, aldaketak egongo dira baloia irtetzen denean, Jaun Andreok. Álvaro Rek, baloia loratu egin du, ez da helduko Odei, eta aldaketak emango dira orain, Jaun Andreok. Beñatek berdegunea utziko du, bere tokia Mikel Bezga gasteiztarrak hartuko du. Bestetik, Kenan Kodrok egin ditu gaurkoak, bere tokian Cristian Ganea debutaria. Ganeak hartuko ditu gaur lehen minutuak. Mirandesek ere bi aldaketa egin ditu. Álvaro Rek zelai hautsi du, bere tokia Rodrigo kartiko du. Ernest ere irten da berdegunera, eta zelaia utzi duena Mateus izan da. Gaizka Larrazabalek orain ezin izan du baloi hori kontrolatu. Frankesa eskerregaletik jarraitzen du Frankesak, eta epaiak falta adierazi du Mirandesen alde. Eskerregaleko jokalariak kornerreko marra lortu dira. Núñez gertura zuzaio, hala ere epaiak arretik eginiko falta adierazi du. Baloi hori ea nork erdiratzen duen, Andres izango da falta ateratzeko arduraduna. Aria barruan, Mirandeseko lau jokalari, Ernest Irtenberria, Rodrigo Irtenberria, Guridi, atxeraxeago Odei, Atletikeko jokalari guztiak defentsa lanetan, bi jokalari esian eta jagoatean. Baloia loratuko du Andresek, azkenean jaurtitzea erabaki du, baloia Herrerinei defendatzen duen Atletik eskumara joango da. Guztiak engainatu ditu Andres erdilariak, jaurtitzea erabaki du, hala ere Herrerinek kontrolpean zuen egoera, baloia kanpora joan da. Herrerinek ateko sakea Bibianekin jokatu du honek, baloia Núñezek luze, ez dago Atletikeko jokalari bertan, Simonek buruz baloia aldaratzea, Oian Sanzetik, falta egin diote Naparrari zelai erdian, txarteloria erakutsiko dio epaia jaunak Andresi. Ongi hartu du aldaratze hori Oian Sanzetek erasora zijoan gaztea, ez du dudarik egin Andres erdilariak, falta jartutzetik bueltan zetorren erdilaria, eta falta egin dio Naparrari. Oso ongi jokatzen ari da Sanzet denboraldi aurre honetan. Gaur ere minutuak eman dizkio Gaizka Gritanok. Baloia atzera Mikel Bezgak, Núñezek du baloia orain, Sanzeten tikitaka Gaizka Larrazabalekin, Bezga zelai erdian, baloia ezkerrerantz Mikel Valentziagari, honek Ganearekin jokatu du, Basaurikoa erdirantz, Sanzetekin jokatu du honek eskumara, Oskar de Marcosekin kontrola ona da, baloia sakon Ganearentzat, aria barruan da Ganea, tunela bota dio Mirandeseko jokalariari, eta kornerra izango da Atletiken alde. 72. minutuan gaude, Jaun Andreok, Mirandesek bat, Atletikek bi. Ganeak aterako du kornerra orain, baloia lehen zutoinera, Mikel Bezgaz da iritsi errematera, Merkelantzek baloia urrundu, aldaratzea Oskar de Marcos entzat, baloia berriz ere Atletikena da, erdirak eta Ganeak berriz ere eskerrez, San Josek buruz, ez da inor iritsi, Simonek urrundu arriskua, aldaratzea berriz ere buruz, Mikel Bezgak, kontrasoan irten nahi zuten
Mirandesekoek falta adierazi dute orain. Mirandesen alde, Oian Sanzetek eskua zukitu du baloi hori. Eta Mirandesek izango du baloia orain. Ernestek atzera jokatu du Odeirekin. Eta Odeik atezainarekin jokatu du. Guridi berriz ere Odei ganea presioan. Odeik Limonesekin. Ea zer egiten duen atezainak, lasaitasun osoz jokatu du Simonekin. Simonek luze. Rodrigo eta Núñez nor baino nor, bizkorra da oso Rodrigo. Núñezek bere burua lurrera bota du, alboko sakea Mirandesen alde. Oso adi, Unai Núñez defentsa lanetan. Rodrigo bizkorra da oso, baina ongi kokatua zegoen Sestaoko jokalaria. Guridi baloiarekin, Bezga presioan. Zelai erdian, Odei baloiarekin. Eta hortxe irudietan Galder Zerrajeria duzue Jaun Andreok. Aldaketa egingo du Mirandesek baloia irtetzen denean, Galder Zerrajeria irtengo da berdegunera. Atletiken arrobian hasitako beste jokalari bat. Bizentek baloia eskuinera, Ernest baloiarekin ganea du aurrean, iskin egin nahi dio, Merkelantzekin jokatu du, Merkelantzek Ernestekin jokatu nahi zuen berriz ere, Bibianek buruz urrundu du arriskua. Guridik ezkerrera, Frankesa baloiarekin erdiraketu du, ondo San Jose buruz aldaratzea berriz ere, Numantziarentzat. Atletik oso serio, defentsa lanetan, baloia betza Mirandesentzat, alare ez dute arriskuri sortzen, Handubakoek. Eskerrezari dira arriskua sortzen, ongi ari da Frankesa eskerre galorretan, eta orain bai aldaketa egongo da. Andres izango da berdegunea utxiko duena 6 zenbakiaz eta 8 zenbakiaz. Galder Zerrajeria irtengo da berdegunera. Lehen esan bezala Zerrajeriak Atletiken iragana duen jokalaria da. Barakaldon ere aritutakoa, Murtzian jokatu du gazteak. 30 urte ditu jadanik Galder Zerrajeriak. Handuban hasiko du beste ibildibide bat. Falta orain Oian Sanzeti egin dio Martir Merkelantzek. Atletikek izango du baloia betza 14 minutu, baino ez dira falta partida bukatzeko. Mirandesek bat, Atletikek 2. Jagorreri bakarrik baloia betzarekin. Biganekin jokatu du, ez du presiorik gazteak alare Herrerinekin jokatzea erabaki du. Herrerinek luzorain eskuine galera. Baloia luzatu buruz Adurizek. Ongi Frankesa defentsanetan. Vicente Kontrarasoan. Eskerrera jokatu nahi zuen Rodrigorekin, ongi Núñez. Simonek aurre hartu dio Aritza Adurizi, epaileak dio ez dagoela faltarik. Frankesak eskerrera jokatu du Rodrigorekin, aurrean du Oscar de Marcos, iskin egin nahi dio Rodrigok laguardiakoari, ezin du berarekin momentuz, eta kornerra izango da Mirandesen alde. Iñigo Vicente jarriko du baloia jokoan. Arin jarri du martxan baloi hori Iñigo Vicentek. Baloia berreskuratu egin du Aritza Adurizi, kontra esuan da Atletik, baloia luze Cristian Garentzat. Ongi Odei defentsa lanetan. Baloia luzegia izan da. Alboko sakea Atletiken alde. Garitanok aldaketa egiteko aprobetxatuko du. Peru Nolaskoain irtengo da berdegunera. Ea nork eusten duen bere tokia. Gaizka Larrazabalek egin ditu gaurkoak, oso langile. Bilbokoa gaurkoz bukatu du lana, 77 minutu jokatu ditu. Peru Nolaskoain berdegunera. Peru Nolaskoain zentralanetan eta Daniel Bibian eskuine galera. Taldea berregituratu egin du Gaizkaritanok. Ernest orain eskuine galean, Gaiz iskin egin dio Valentziagari. Aria barruan Ernest jaurtiketa nahi zuen jokalariak. Peru Nolaskoain gurutzatu zaio. Jaurtiketa Zumaiakoaren hankan jo du. Alboko sakea izango da Mirandesen alde.
Zalegoak, handuako Zalegoa motibaturik, baloia luze orain. Mikel Bezgak luze, beste alboko saka bat izango da. Mirandezen alde, Zerrajeria jarri du jokoan baloia, aldaratzea Zerrajeriak berak jaso du. Baloia eskuinera Carlos Juliorentzat. Aldaratzea berriz ere Galder Zerrajeriarentzat. Orain kontrason atletik Mikel Bezga aurreatik du Aduriz bere bila. Adurizen kontrola. Pasea Oskar de Marcos entzataria barruan, Laguardiakoa ea zer egiten duen. Eskuinagaleko jokalariak, orain ezkerriz. Erdiratu ezkerrez, Odei bikain kokatua. Arazo gabe atera du baloia Mirandeseko defentsak, kontrasoan da Mirandez. Inigo Vicente zelai erdian. Jokaldia geratu egin du Deriokoak. Merkelantzekin jokatu du. Honek Ernest du eskuinean, ez du berarekin jokatu. Carlos Juliorekin baizik. Galder Zerrajeria baloiarekin, Vicenterekin jokatu du. Arriskoa egiten ari da Deriokoa. Rodrigorekin jokatu du, honek ezkerra Frankesari. De Marcos du aurrean Frankesak. Baloia altzeratu egin dio Vicenteri. Guridirekin jokatu du Vicentek. Baloia sakon Rodrigorentzat. Bibian defentsa lanetan, kornerra Mirandesen alde. Baloi arriskutsua sartu dio Guridik Rodrigori. Bizkor eta Adi Daniel Bibian. Kornerra Mirandesen alde, harin atera du jokalde hori Inigo Vicente, gerdiratu orain Deriokoak. Urrundu egin du Adritzaruzek baloi hori. Baloia berriz ere Inigo Vicenterentzat. Guridirekin jokatu du ezkerrez Guridi. Kanpora. Ezkerrez Guridik. Baloi hori Herrerinek defendatzen duen. Atetik eskuinera joan da. Ateko sake Atletik eralde, baloia azkarri harri du jokoan. Jago Herrerinek 10 minutu baino ez dira falta. Partia bukatzeko. Atletik ere, oraindik ere aurretik, Sanzet baloiarekin, falta egin di orain. Guridik zelai erdian, min hartu du Oian Sanzetek. Alare ematen du, gazteak ez duela partian jarraitzeko arazorik izango. Nuñezek jarri du jokoan, baloi hori Perurekin jokatu du, honek Mikel Bezgarekin. Eta orain, luze Mikel Valentziagak. Baloia zuzenean, kanpora, alboko sakea, Mirandesen alde. Ez dute denborari galdu nahi. Handubakoek, Odei baloiarekin, Limones atezainekin jokatu du honek. Baloia luze, ezkerre galera, Frankesa eta Bibian buruz, biak alabiak. Vicente jeitsi du baloi hori. Ongi babestu du Deriokoa, kontrola ere ona orain. Baloia Galder Zerrajeriarentzat. Simon baloiarekin, Zerrajerian du aurrean. Vicenterekin jokatzea erabaki du, honek Rodrigorekin, Rodrigo baloia atzeratu. Ongi orain, Aduriz. Zerrajeriak baloi hori ezin izan du kontrolatu. Luze joan zaio, ala ere, Juan Carlos Luisek baloia berreskuratu egin du. Zelai erdian ongi orain tikitaka bizian, Merkelantz. Abantaia eman du orain epaiak, Merkelantzek luze Frankesarentzat. Bibianek buruz urrundu da arriskoa, aldaratze luzea, Inigo Vicenterentzat. Motibatua oso gaur Deriokoa. Iskin egin di orain Rodrigo Kunai Nuñezin, nekaturik zestakoa, aria reparruan sartu da Rodrigo. Ongi orain Daniel Bibian. Baloiak endu dio eta luze Gasteiztarra. Aduriz Simonekin, nor baino nor borrokan, Simon gehiago izan da. Aldaratzea Inigo Vicenterentzat. Baloia bitzazken minutuetan, Mirandesen alde. Atletik defentsa lanetan Jaun Andreok. Zerrajeria zelai erdian, Merkelantzen kontrola ez da ona, lare bera jarraitzen du baloiarekin. Atzera jokatu du eskuinagaleko jokalariarekin. Carlos Luis, Zerrajeria, barrutik baloia Ernestentzat, Valentziaga du aurrean. Ernestek eskin egin nahi dio, Zumarrakoari eskerrez erdiratu. Buruz, Perunera eskuainek baloia urrundu, Sanzetek hartuko du aldaratzen luze hori. Baloia babestu nahi zuen Sanzetek, alboko sakea izango da Atletiken alde.
Aldaketa egiteko aprobetxatuko du Gaizka Garitanok. Garitzadurizek utxiko du berdegunea. Asier Villalibre, Bufaloa berdegunera. 11 minutu izango ditu Gernikako aurrelariak. Alboko sakea izango da Atletiken alde. Aritzeluzek berdeguna utzi du. Aurrelariak gola egin du lehen zati honetan. Merkelantzen akatza aprobetxatu aurrelari donostiarrak lehen zatian utxeta batekoa ezartzeko. Orain bere tokian Asier Villalibre. Villalibre aria barrua, Jaun Andreu Gernikakoak pasea egin aizion. Zantetik Bilka ingurutzatu da. Simon atzelaria aldaratzea Zantetik geratu zaio, bere jaurtiketa gora joan da. Arriskutsua orain Atletiken jokaldia. Baloia berreskuratu du Asier Villalibrek. Ari hartzean atzelaria gainera etorri zaio Gernikakoari, Zantetekin jokatu nahi izan du. Eta Simon berehala gurutzatu egin da. Baloia luz orain frankesarentzat. Iñigo Vicentek, Bibian Osoadi. Uridi, baloia Rodrigori. Aria barruan Rodrigo, Perun askoain bikain gurutzatu da Jaun Andreuk. Arriskutsua zen oso Rodrigoren pasea Ernest zegoen. Ernest, ala ere, Zumaiarra gurutzatu egin da. Eta jokaldia bikain oztopatu du. Falta egin diote orain Atletikeko jokalari bati. Atletikek izango du baloia betza azken 5 minutuetan. Sartuak gara Jaun Andreok, Atletik oraindik ere markagailuan aurretik da. Mirandesek bat, Atletikek 2. Baloia luze Herrerinek. Villalibrek buruz luzatu du baloi hori, Odeik hartu du aldaratzea, Zerrajeriak luzatu du baloi hori, Merkelantz Beikarora izera erdian, tunela bota dio San Joseri, ezkerre galean, Iñigo Vicente. Baloia Sakon Vicente Guridiri, hala ere, oso ongi berriz ere, Perun Olaskoain. Bezgak Zantetekin jokatu du, honek lo hartu du zelai erdian, Galder Zerrajeriak berreskuratu du baloi hori, Vicente baloiarekin. Zerrajeria jaunda jabe zelai erdian irten denetik. Vicente ere arriskua sortzen ezkerregal horretatik. Hala ere Atletik ondo ari da defentsan. Alboko sakea izango da Atletiken alde. Daniel Bibianek jarriko du jokoan baloia. Zantetekin jokatu du. Honek berriz ere Bibianekin. Baloia luze Gasteiztarrak. Beste alboko sake bat Atletiken alde. Hiru minutu baino ez dira geratzen. Partida bukatzeko Jaun Andreok. Ganeak baloi borrokan Galder Zerrajeriarekin. Zerrajeriak ukitu du buruz. Aldaratzea Iñigo Vicenterentzat bikainora inderiokoa zelai erdian. Zerrajeriarekin jokatu du. Honek frankesarekin. Berriz ere Galder Zerrajeria baloiarekin. Norabida aldatu du Zerrajeriak. Ernestek buruz hala ere baloi hori albotik irten egin da. Alboko sakea izango da Atletiken alde. Alboko sake hori berriz ere Mikel Valentziak jarriko du jokoan. Ez dauka inolako presarik Mikel Valentziagak. Luze jokatuko du Zumarragakoak. Villalibreren bila. Honek buruz luzatu du bi alditan. Aldaratzea Ganearentzat. Villalibrarekin jokatu du. Gernikakoa baloiarekin ezkerregal horretan. Carlos Luis defentsa lanetan. Baloiak Villalibrek ukitu du azkenean. Alboko sakea izango da Mirandesen alde. Carlos Luis izango da baloia jokoan jarriko duena. Guridirekin jokatu honek buruz berriz ere eskuinagaleko jokalariarekin. Jokoaren norabide aldatu du Carlos Luisek.
Simon baloiarekin. Vicente zelai erdian. Ez dauka lagunik Vicentek. Eta Guridirekin jokatzea erabaki du Deriokoak. Odei berriz ere Guridirekin, honek Vicenterekin jokatu du berriz. Eskerregalera baloia, ona frankesarentzat bibiandu aurrean, eskerregaleko jokalariak, aria barruan, Ernest eta Merkelantz erdiraketa. Ez da Mirandeseko jokalaririk heldu, eskuine galera helduko da Carlos Luis, ganea du aurrean, erdiraketa ona, luzegia alare eskerregalean, frankesa helduko da, erasoak darrai, Bibianek baloia kanpora bota du, alboko sakea izango da Mirandesen alde. Ez da presa dokate orain, handu bakoek Rodrigo Katzera, jokoz kanpokoa egon da jokaldi horretan, baloia Atletik entzat Jaun Andreok. Azken minutuetan sartuko gara Jaun Andreok, haugarren epaileak zenbat denbora luzatzen duen. Momentuz, Herrerinek aterako du baloi hori luzeiago. Limone, bila libre, baloia berreskuratzeko nahian, falta egin dio Odei defentsari Gernikarrak. Eta badaukagu luzapena Jaun Andreok. 2 minutu luzatuko du epaile jaunak partida, 82. minutura arte joango gara. Limonesek Odeirekin jokatu du, honek iskin egin dio Ganeari, alare, falta egin dio Basaurikoak, berandu iritsi da Cristian Ganea, epaiak ez du duda zirkinik egin, falta adierazi du, min hartuta ariatik gertu Odei, epaia dauka ondoan, ematen du ez duela arazorik izango jarraitzeko atzelariak. Limonesek jarriko du baloia jokoan. Luze atezaina. Rodrigo Ularrez jeitsi Merkelantzekin jokatu nahi zuen. Oso adi Mikel Bezga. Alare baloia berriz ere handu bakoentzat da. Ongi orain. Inigo Vicente zelai erdian falta egin diote Deriokoari. Ez da konforme Deriokoa txartela nahi zuen. Carlos Julio baloia luze Martin Merkelantzentzat. Ongi orain, Penu Nolaskoain, baloia arazorik gabe, Jago Herreninentzat. 40 segundu partida bukatzeko, Jaun Andreok, luze Jago Herrerinek, baloia buruz luzatu du, bila librek, ez zegoen inor aldaratze hori borrokatzeko, baloia defentsa lerroan Mirandesek. Odei baloiarekin, Odei Carlos Girekin jokatu du, honek luzeago Ernestekin, iskin egin nahi zion, Mikel Valentziarekin, ezin izan du berarekin, Ganeak luze jokatu nahi zuen, bila librerekin, alboko sakea, Atletiken alde, 10 segundo, partida bukatzeko, alare, epaileak esan du, gaurkoz nahikoa dela, partida bukatua handu ban, Mirandesek bat, Atletikek bi, denboraldi aurrea, bukatu da, Zurigorrientzat garaipena eskuratu dute. Gaurkoan, 8 partida jokatu dituzte denboraldi aurre honetan, 3 garaipen, 4 berdiketa, porrot bakarra, irudi bikaina utzi dute Zurigorriek denboraldi aurrean, Bartzelona izango dute aurkari datorren astean jadanik ligan, guk bukatu dugu Jaun Andreok, mila esker partida jarraitzagatik, hau da guztia handu batik, ongi izan!